Barakaldoko udalak 5.000 euro banatuko ditu 2025ko azaroaren batetik 2026ko urriaren 31-ra bitartean Barakaldon kokatuta dauden merkataritza, ostalaritza eta zerbitzu establezimenduetako titularren artean errotuluak euskaraz jarri badituzte. Diru laguntza horiei esker, Barakaldon kokatutako merkataritza, ostalaritza eta zerbitzu establezimenduetako titularrek errotuluak euskaraz jarri badituzte, goian aipatutako epean, kasuan kasu errotulazioen gastuen 50% edo 25% berreskuratu ahal izango dute. Zabalik dago errotuluak euskaraz jartzeko laguntzak eskatzeko epea eta urriaren 31-ra arte, larunbata, egongo da zabalik. Deialdiari buruzko informazio guztia, bai eskabide eredua, aurkeztu beharreko informazioa eta bar, eskuragarri dago Barakaldoko udalaren webguneetan. Eskabideak eta nahita ez aurkeztu beharreko agiriak, Barakaldoko udalaren egoitza elektronikoaren bitartez aurkeztuko dira. Horretarako, alabaina, baku edo halako identifikazio elektronikoa edukitzea beharrezkoa izango da. Edukizean, zerbitzuetan eska daiteke momentuan, doan eta aurretiko hitzordurik eskatu gabe.